Eta gorputz geometrikoekin amaitzeko, birak eta gorputz batzuk aztertuko ditugu tutorial honetan. Industrian eta gure bizitzan oso erabiliak dira birak eta gorputzak. Eta 3 aztertuko ditugu. Zilindroak, hori ikusten dugun iruditxo horietan erabiliak, konoak eta esferak. 3 hauek aztertuko ditugu eta apurka-apurka banan-banan joango gara. Hasteko zilindroak. Lauki zuzena aldeetako baten inguruan biraraziz, zilindro zuzena lortzen da. Birak eta gorputza da beraz. Hemen ikusten dugun lauki zuzen hau bere ardatz vertikalaren inguruan biratzen hasten bagara, marrasten duen irudia zilindro bat litzateke. Baina biratu bideotxo honetan, lauki laranjaren mugimenduan ikusten dugu nola zilindro bat irudikatzen den. Eta zilindro baten azalera nola kalkulatuko dugu? Zilindro bat, oinarri zirkularra duenez, erradio bat edukiko du eta altuera bat, Eta hau garatzen badugu, hau da, zabaltzen badugu, goian eta behan 2 oinarri genituzke eta gero lauki zuzen bat marraztuko genuke alboko azalerarekin, Orduan, jakin badakigu 2 oinarri zirkular berdin edukiko genituzkela eta albo azalera hau, zabaltzen dugun azalera hau, fijatzen bagara, ze luzera dauka? Gure zirkunferentziaren luzera eta zirkunferentzia baten luzera 2πr litzateke. Eta beste distantzia hau, lauki zuzen honen beste distantzia hau, gure zilindroaren altuera litzateke. Beraz, azalera kalkulatzeko, aldeko azalera gehi 2 oinarrien azalerak kalkulatu beharko genituzke. Beraz, aldeko azalera badakigu dela, lauki zuzen honen azalera, hau da, 2πr bideratze, hauxe, gehi 2 aldiz, 2 bider zirkulu baten azalera dela πr berbi. 2 aldiz, zirkuluen azalera. Hauxe litzateke, zilindro baten azalera kalkulatzeko modua. Eta volumena, zilindro baten volumena kalkulatzeko, prismekin egiten genuen bezala, prismetan zen oinarriaren azalera bider altura. Kasu honetan, zilindroetan oinarria zirkulu bat denez, berdin egingo du oinarriaren azalera bider altura. Eta zirkulu bat denez, πr berbi zirkulu baten azalera bider altura litzateke. Zilindroak ikusita, konoak aztertuko ditugu tutorial horrengo zati honetan. Triangelu zuzen bat, katetoetako baten inguruan biraraziz, kono zuzena lortzen da. Birak eta gorputza da beraz. Hemen ikusten dugun triangelu zuzen hau, biratuko dugu ardatz vertikal honen inguruan, Triangeluaren alde honi sortzailea dituko diogu zergatik biratzerakoan, sortuko duelako gure konoa. Hau da, honek biratzerakoan sortuko du gure konoa. Eta hemen, sortzaileaz aparte, edukiko dugu ere oinarria eratuko duen erradio bat eta konoaren altuera. Eta ikusten dugun moduan, 3 hauek erlazionatuta daude triangelu zuzen batean. Beraz, Pitagorasen bitartez, altura, erradioa eta sortzailea erlazionatuta geratuko dira. Hau da, sortzailea berbi izango da altura berbi, erradioa berbi. Hemen ikusiko dugu iruditxo batean triangelu zuzena nola biratzerakoan sortzen duen konoa. Eta kono baten azalera nola kalkulatzen da? Hemen gure konoa edukitea bere erradio, altura eta sortzailearekin garatzen badugu, edukiko genuke oinarri bat eta alboko azalera hau, hauxe. Alboko azalera hau, zirkulo handi baten sektore bat litzateke, hau da, tarta baten zati bat, edo pizza baten zati bat izango litzatekena, Eta bere alde honen distantzia 2πr litzateke, zabaltzerakoan, hau da, konoa justo oinarria, beheko zirkunferentzia edo oinarriaren zirkunferentziaren luzea litzateke, 2πr litzateke, Eta hauxe alde hau gure sortzailea litzateke, hemen dagoen alde hau. Orduan, azalduko dizuet, kono baten azalera kalkulatzeko formularen logika, Apurtxo bat komplikatua iruditzen bazaizu ere, apurtxo bat lasaitasunez ikusita uler daiteke.
Zirkunferentzia osoaren luzera, bai, zirkunferentzia handi bat. Imaginatzen badugu bere luzera, edozein zirkunferentzietan da 2πr, bai, kasu honetan R beharrean G denez bere radioa, 2πg litzateke zirkunferentzia osoaren luzera. Vale. Eta sektorearen luzera esan dugun bezala 2πr da. Bai, orduan, erlazionatuko dugu zirkunferentzia osoaren luzera bere eta azalera, eta sektorearen luzera eta bere azalera. Hau da, zirkunferentziaren luzera zati zirkuluaren azalera, izan behar da, arkuaren luzera, bai, zatitxo baten luzera, zati bere azalera, bai, kalkulatu nahi dugun azalera, sektorearen azalera. Hau da, datuak erabilita, zirkunferentziaren luzera esan dugun bezala 2πg litzateke, eta zirkulu handi horren azalera πg ber 2. Hauxe, izan behar da, arkuaren luzera, kasu honetan 2πr, zati nere sektorearen azalera dala kalkulatu nahi dudana. Eta hau azalera, sektorearen azalera, zati urdin hau kalkulatzeko, bestaldera, bakarrik utzi behar dut, eta ezkerreko eskumara pasatuz, hauxe geratuko litzateke. Bai? Eta orain, goiko bi hau beko honekin simplifikatuz, pi honekin simplifikatuz, eta g ber bi hau beko g batekin simplifikatuz, pi rg geratuko litzateke, izango litzateke sektore honen azalera. Bi honekin ja, kalkulatu ezaken nire konoaren azalera, hau da, aldeko azalera, esan bezala, pi rg, gehi oinarriaren azalera, agiguna r denez radioa, pi r ber 2. Beraz, konoen azalera beti izango da, pi r bider g, bider sortzailea, gehi pi r ber 2. Bueno, pixkatxo bat komplikatua azalpena, baina formula ulertuta ere, gure problemak ebasteko nahikoa izango dugu. Eta kono baten volumena, piramidekin gertatzen zen bezala, sartzen genuenean prisma batean, bai, kono bat, zilindro baten volumenaren herena dauka, bai, beraz, zilindroaren azalera, oinarriaren azalera dira altuera bada, kono batean horren herena izango litzateke, bai, beraz, herena, bider oinarriaren azalera zirkulu bat denez pi r ber 2, bider altuera h. Hauxe, konoaren inguruan azalera eta volumena. Eta, amaitzeko, esferak ikusiko ditugu. Esfera, zirkulu erdia, bere diametroaren inguruan biraraziz sortzen da. Biraketa gorputza da beraz. Hemen ikusten dugun, zirkulu erdi hau biratzen badugu ardatz vertikal honen inguruan, zirkulu bat osatuko litzaiguke, bai? Vale. Hemen irudie honetan ikusten dugun moduan, bai? Sortzen dena, giratzerakoan, zirkulu bat litzateke. Vale. Eta esfera baten azalera nola kalkulatuko genuke. Vale. Gure esfera, bai? Zilindro batean sartuko bagenu, zilindro horren albo azaleraren azalera berdina edukiko luke barruko zirkuluak. Barruko esferak. Esferaren azalera, zilindro horren aldeko azaleraren berdina izango da. Bai, esferaren azalera izango da, zilindroaren albo azaleraren berdina. Beraz, azalera zilindroaren aldekoa izango litzateke oinarri barkatu 2πr, bai, oinarriaren perimetroa 2πr, bai, hau izango litzateke bere luzera, bider, kasu honetan, erradioaren bikoitza, bider 2r. Beraz, lau πr ber 2 litzateke zilindroaren albo azalera, bai, eta badakigu zilindroaren albo azalera nire zirkuluaren azaleraren berdina dela, beraz, esfera baten, ez zirkulo, esfera baten azalera lau πr ber 2 litzateke. Eta volumena, hemen ikusten dugun esfera honen volumena, inskribatuta dagoen zilindroaren volumenaren bi eren da. Bai, orduan, zirkularen volumenaren bi eren denez, zilindroaren volumena badakigu dela, oinarriaren azalera bider altuera, hau da, pi r ber 2, hori da oinarriaren azalera bider altuera dela 2r, hau da, 2 pi r ber 3, bai, hau biderkatuz,
bi pi r berriro geratuko litzaiguke, esferaren volumena honen bi eren denez, bi eren zilindroaren volumena, hau da, bi eren bider bi pi r, lau eren pi r berriru litzateke. Bueno, hauxe, gure gorputz birakeariak, bai? Eta, gorputz geometriko guztiak, hemen, daukazuen eskema honetan laburbiltzen saiatu naiz, bai, hemen ikusten dituzu ditzakezue biraketa gorputzak, prismak eta piramideak, eta ere, formula guztiak ere laburbildu nahi izan ditut beste diapositiba honetan, bai? Guzti hau erabilita, edozein gorputz geometriko edo ikasi ditugun gorputz geometrikoen azalerak eta volumena kalkula ditzakegu. Bueno, hauxe izan da guztia, momentuz bintzat.